Apa, autoridadeak eta guzti. Oi, ja, oin bestera batetara, porque uste genuen... Bueno, zer moduz, ondo? Ja, bai, beste zo igual erantzun behar, badakit, da pixkat, ¿Cómo están ustedes? Ez dugu egingo. Vale, orduan. Bueno, etorri zarete, badakit, ez dakit gonbidatuta zaudeten, badakit horregon dala, como movida, baina, bueno, gaude, eta ze ondo. Zertara etorri gara? Bueno, zuek ez erantzun, dira nik ditut galdera, baina zuek nik erantzungo ditut denak. Osa, que lasai, ez da ezer geldituko erantzun gabe, Orduan, bueno, maratoia aurkestea. Bueno, maratoia aldia. Ja, hor egin daiteke, aldia gaude, ez? Bueno, maratoi aldia, segun nola jarden, maratoi aldia o maratoi aldia. Bueno, hori aurkeztuko da, esplikatuko digute zehazki nola di joan guzti hori, nik ez lan hortiko. Gonbidatuak esan dut, zaudete, bueno, pues, Erasarteko elkarteak, eragileak, herritarrak, bueno, udaletxeak, Euskal Batzordea, gonbidatuak, beraiek egiten duten, ez dakit hori gonbidatu... Bueno, jazta, ez gara sartuko zikloetan. Orduan, gonbidatuak, nik ez dut hau gehiagin luzatuko, orduan, gonbidatuen artean, igoko dira honea, pila bat, ez? Pentsa, hau egongo da? Osa, un despliegue, hemen jendia pasa. Orduan, lehenengoa deituko dugu, eta orduan, izango da, Jon, oin ondo esango dut, antxordoki. Nei, eske hartxondoki, hobeto gelditzen zait, egitea esan. Baina, txalo, bai. Txoin, Jon, que orain daukagu arazo txiki bat, ez da arazoa ez hau zegoen horrela, mikrofono bat behar dezu. Baina, zuzoaz? Que maravilla. Oida, herritar zerbitzua, oida. Vale. Igual, ni ondo, eta zu? Ezin ondo, ez? Bueno, ez diaziko, nik kontatu benizu. Bueno, hala, venga. Badakigu gauza asko ospatzeko dazkazula, orduan nahi ez dira min gainetik, nik gauza asko dakizkit, eta bero bain hemen jende guztin aurrean azten aizen dena kontatzen, Bueno, vale, orduan. Bueno, venga, Jon. Orduan, a ver, bai, zuk hasi behar dezu, bai, barkatu. Bai, nik daukataz moaiteko hau superformal, bale, orduan hartuko dut aurkezle formal. Ez dakizu oso formala zean ba, ez dakit, Bueno, hasi baino leheno, denoi eskerrak eman, etortzeatikan, bai elkarte, bai herritar, bai eragile, udala, etorri izaten guztik eta bata bestien gatikan etortzik izan ez duenak eskertuak izan ditzezela. Bueno, gaur etorri geha maratoi aldia, zuk esan dezun bezala, 10. maratoi aldia aurkeztea. Bueno, egia esan, bakizue, gu herria nahiko xelebria izaten da, ez? Euskara kontukin behintzat, eta nahiko berritze zalia behintzat, eta 10. maratoi aldia aurkeztea etorria, gutzako oso harro gaude egiten deunakin, eta iruditzen zait gauza oso berezia dela. Orduan, hoxe aurkeztea etorria. Bueno, ala ere. Bai, a ber, ezaugarriak. Zu labur bildu, jarri ben fokoan, brillo. Igual geho brillo asko eman goit. Bai, baina hoi estenatokia ondo, da iluminazioa. Bai, hola, ondo ikusteko. Orduan, Euskalgintzaren ezaugarriak laburtzen dituen festa bada, zer esan nahi da honekin zehazkin, Jon? Bueno, azkenian dazka herri guztiak egiten duen euskaran aldeko lana da, ez? Azkenian honek ekarri ditu gero festa baino ere euskaran aldeko zerbait itia eta ulertzet egintzen hasiera batian gaina beharra hunditia zehola. Erratia aldatzen junda, biharra seitze dugu egitzen eta gustuare bai, ez? Goguare bai. Eta azkenengo, leheno haintxe Mari Carmen egin ala, oandala 2 urte, etxian itxita geundenian, eta bideo deieza eginean, ingo ote deu, ez deu ingo, ez, uste biharrare badeula, hoxe. Bai. Baina orduan da festa bat, hizkuntza, oza, zentroan jartzen da, hizkuntza komunitatea. Erdin jartzen da hizkuntza komunitatea, eta gero, pentsakera politikoak uzten dira, estarradion esatean bezala, ez? Beste batian. Azkenian, egon gintezke nik pentsakera batzukin, zu edo beste batzukin, eta euskararen alde gaude, eta gure bidean dago, eta orduan area guaz, eta deno batea guaz, eta gainea, festa honetan ondo basa behar dugu. Ze polita, Ze polita, baietz.
Autoesko dira estera, eta gauza politikak esaten hasigea. Bai, orduan ere, hizkuntz komunitate bat, eta pentsakera albo batetara utzita, hauteskundu eta... Bueno, zentratuko gara. Bale, orduan, eta hau zer da, zukitezun zerbait, zu bakarrik, Jon? Ez. Ondo pentsatuko zuen bezala, ni bakarrik ez. Udalak ere ez, elkarlanian iten dugu, bai udalak, bai elkarteak, bai euskara elkarteak, bai beste eragile guztiak eta azkenen herritar guztiak. Denon artean iten den gauzoa da. Baita orduan hori parte hartu daiteke, era askota... Parte hartu daiteke eta parte hartu behar dugu denok. Eta denon artean inber dugu. Zentrula komunitate linguistikoa dalako. Oida. Ondo ulertu jazu, Ondo ulertu izut, bai. Oso ondo ulertu izut, bai. Orduan, gero, pasaden ediziotako lan emaitzak, oin ja, ari gara, porque maratoialdia nola ditzen dugu, hor dago maratoialde batetik, baina, bueno, gero, esplikatuko dugu beste gomida bateko, beto. Bueno, labur bilduz. Aurreko edizioak Euskal Herri osora zabaldu dira Euskaraldiaren bidez. Honekin, Euskaraldiari buruz zerbait esan nahi duzu, Lasartetik kanpo esan ez zindana? Bueno, baina guk badakigu da. Dutik gabe, guk asmatu gendula. Hombre, Hoi goatzen zeate, horrin gendun fallo txiki bat. Ez gendulain patente simarkas, arrotiko atzaltzea. Ni beti esaten nun patente simarkas imar gendula. Eta ez gendunin, orduan jubilazioik ez daka barruti. Total, eta ezin da esan oain, oain ezin da esan. Hoi hemen esatia badakau. Egia ez da... Guk hemen lasai esatia dakau. Hemen esan ingo dugu, orduan guria da. Ez, porque zer gara komunitate linguistiko bat, oso zabala Euskal Herrian, denona, ya está, denona da. Pentsatu igual patentiakin polideportibo berroia iteko diruan, jasoko genituen. Ez así, Jon. Zentratzea linguistikoan zentratuko gara, Jon. Jende asko da, Bueno, Jon, orduan, ulertu da, udaletxeak esateko daukana, ulertu da. Osa, udaletxeak, Euskara Batzorde, bai? Bueno, barun igual txalo batekin agurtu ingo zaitugu, Jon Artxondoki. Bueno, lehenengo gonbidatua oso ondo, orain gonbidatu gehiago daude, esan dizuet, eta orduan, orain igoko dira, bueno, ideologoak deituko ditut, Ya está, hombre, pues esaten badeu, hau bizita belarri presguria dela, pues maratoia suena da, Daude, bueno, Agus Iñaki, mesedez, Igo, Agus Mujika, Iñaki Arruti, txalobero bat, que hauei esker, pues gaude hemen. Toi, zutzat, Agus. Kaixo. Zemuz? Ondo gaude. Posten gara, pila. Mena bain, Iñakirekin, 1986an. Osa, jasu, igual galderak apaso. Ba, Iñaki nahikoa da, ja. Iñaki, pasain urtean genuen, zirkuitu honetan euskera, Azuri programa aldean, hizkuntza bakak dago etxeetan, hemen egin bar da soziali potentea. Barkatu Agus, ari da labur esaten nola, zizan dena. Zentratzeko jendea. Bai. Hasi zarela kontatzen, nundik datorren guztia hau. Bai. Bale, jazta, hori zer. Nondik edo, pixka-pixkanaga. Baina hori gaia bandela 2 urte ere. Hori, jatera nuen Euskal Taldearekin, azpiratu orde hontan, 1985an. Eta horrek hori, esan zuten ez. Oso ebortitza zala, guean plazan ipintzea, boxen lagun, eta hizkuntza zala, bakizu. Ideia ator hori, Londonetik. Londonen, bazegoen kastetari bat edo, alako ze batean, eta zizten izketan, han egon zen gizon, igual 36 ordu, edo gehi izketan, bla, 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 eta xildo gabe, 1 minutu xildo gabe. Orduan, ideia horrekin, hori, zan ideia. Gure hizkuntza, gure herriko plazan, ez da? Bueno, uste kontestuan jarri behar dela, 1986, oindikan ez ginen udalerri, udala osatu gabe zegoen, eta ni, kasuan 19 urten ezkan, eta Leioatik, ikastetik etortze ginen ostirala txaldetan, eta larun bat eguarditan, bazkalduta gero, ja pixkat kalbotzen nahi zeatenok, jakingo zuen otezala sesion de tarde. Batzezate?
pelikula. Eta hor nagusiek deitu intzian, eta zen Iñaki etorri dakat idea bat, London, ulertu jozu ezarbait, nik enien ulertu oso ondo. Eta zen, bueno, baina Agus laguna da, osake, jugu naiz bere etxea. Hor Labegoxo gainean bizi izan, bere etxea junitzan, sukaldean eseri eta plano hau zekan marraztuta. Plano hau 1986koa da, eta nik uste dala maratoiaren lehenengo konkrezioa. Alegia, ila inork ulertze etzun Agusen idea hori, papel batian jarrita. Eta, bueno, ikusten dira hor gauza batzuk, ez? Badaude gauza batzuk maratoi guztitan egon duianak, ez? Oholtza bat, eskailera batzuk, soinua, megafonia, horiek beti egon du dira, ez? Baina badaude beste batzuk, eta bida, esiak ere bai. Marandak, aurrak ez zigotzeko. Hoi da. Pelikotzen ziren. Eta badaude beste gauza batzuk, oso galduta dazkaunak, ez? Bata da loreak, nik ez da ginundik atazitun loreak Agusek, zean lorerik ez da egon gero. Ez zegoelako irurik, bersopuesto. Gaina, dekorazioa turisten berandu, ez? Maratoia hasita. Oialpea zan kanpin bat. Ematen du Sabino Aranak oialpea jarri zula eta Agustineko oialpea. Zan kanpin bat jarri nahizuna Agusek oholtzaren gainean, nolabate egin nahizuna apustu edo ronka horren ezaugarri bat izan behartzula, hor goien egongo zianak, 5 partaide, gero 8kotea izan dana, egon behartzutela denbora guztian oholtzatik jetxi gabe, alegia bertan loin behartzutela. Eta hortarako jarrizun kanpin hori. Eta gero badago hemen, beste ezaugarri bat, geroztikan zorionez kendu genduna, baina jartzen duna epaimaia, ez? Eta hori izan zen, gerora izan zen maratoi horren apustu bat ten forma eman genion, eta apustu hori izan, nolabate fede eman behartzun, epaimai bat behartzun, ezaugarria zalako, ia 40 ordu egongo teginan, 5 minutu baino isilune txikia handiagorik gabe. Eta orduan ekarri genitun Euskal Herriko herri pila batetik, epaimaia, bakoitzak 2-3 ordu ite zitun, nola bate fede ematea, benetan baldintzak betetze ziela. Hoizan, ideia ero hori. Ideia nagusia hoi izan. Hasierako ideia hoi izan. Nola baiteko, eta gaur egon egiten nahi dana. Gero kaina etorri zen Luise Kobes, Perpeñanen bizi dena, eta arek egin zuen bere bakarrik hasieran 80 ordu. Eta hoen toka, errekorra dagoen, 124 ordu. Bera han egoten da hizkuntza, katalanera nahi du pixkat zehatu, hori patu, eta behar ronkoak da rekor eginez. Orduan, zen pixkat hortik egin esan zeko, baina, ez alako rekor bat. 5 pertsona herriko plazan hizkuntza. Gero, etorri zen aldaera, ez da, Iñaki? Etorri zen? Aldaera, eta zergatik ez dira etortzen umeak ebai eta egotzen, venga, eta orduan ja, filosofia egin zen pixkat aldatu, ez? Ja ez zen bakarri 5 persona horien zea, ja zen 5 horiek gehi zeak. Oso momentu zen hori gorraz ziren, arlo guztietan, urteietan ez da. Eta hor ginen 5, eta karo, pixkat izan bazan, honea, pixkat, pensar izan beharko luke ez, pixka ideologikoki pixka bat zeakoa, ez dakit, bazian lako baldintza batzuk garaikoak. Eta lehenengo maratoi hartatik, ez dakit, anekdotaren bat, bihotzean geratu zaizu? Anekdota esan duena, ipinezala, atzeko megafonia ipinezala, atzeko hartan dekorazioa ipinezala igual goizeko 10etan, edo, bueno. Anekdota bezala brutala. Putada, eta gero nego azten gaina, ezin zan hortikan jetxit, da pasatu zan etxarri. Baina 10etan jarri zan da... Lehen zegoen Zubi taberna, bai? Bai. Zubi, horra. Ez nahi zaik palbaren. Eta guardian etxarri eta horrenea! Eta ezin zen zatu, eta etxarri, zuetan, Nefubuliko entrenadorea. Eta, bueno, pixkata... Argazkilaria uste nun. Argazkilaria eguna, bai. Bale. Eguraldiari ez da izan oso ona, eguraldia, eta... Ja, bueno, urria zan, oez. Urria nintzen lehenengoa, bai. Osa, urria mantendu da, ja, bai. Bale, bueno, eta, bueno, pues... Oso ondo, zure marrazki oso ondo. Hortik zerbait iteare oso ondo. Osa,
Tandem eharra, Bai, bai ez? bai. Bale, eta ondoren, ja, lehenengo gintzen duten, jazta, Perpiñaneko tipo Azpi batzordea, birtu zen batzordea, Euskara batzordea, eta sartu ziren... Azalka, udaletxe Euskara batzordearen sorrera ere hemen jarri kokatu dezakegu? Ba, 85ean ez zegoen azpi batzordea, lehenago zegoen Euskara taldea. Herrian, 82an, hasi ginen hor pixkat eskoletan, eta hori, eta herriko... Hostia, oi, barkatu. Errotuloak eta pixka bat egokitzen, eta pixka bat herriko gauzak aldatzen ziren. Eta Artxondoki urte dator? Ni nengoen orduan maixoan, nengoen, Garaikoetxea eskolan. Bai, Garaikoetxea eskolan egun tepiku umekin. Bai. Doa, hizkuntza bakarri zegoen... Eske, azte bageak, bueno, jarraitu behar de, baina azte bageak, hau, xixuko zuria, maratoia zuria, agus. Zertik ez dakazu batzorde bazutzako bakarri, hemen lasarte. Si, gauza importantenak agusekin dizkigu, Ja. Lehenengo liburua, uste, dela lehenengoa, etor burutik, etor bidera. Julian Etxaideren zion hemen ez, egin genuen, eta odolaren laguntza, zoi? Julian Etxaide? Bai, bolaria, besolaria. Ez que nire familia da. Eta honen egin zan, ba hori, eraro eta zazpien egin zan. Familia, zan. Eta izango dugu herri hontan publikatu den Euskaraz lehenengo liburua. Ba, beste gauza bat, batzorde bat agusentzat. Bueno, orduan, ja ingen duen lehenengoa, gero zer gertatu da inaki. Osea, porque ez diogu behar dan garrantzia eman, 10garrena da. Osea, hau, 10garrena, hau izaten da, festa, ez? Bale, jazta, ja nik indet, hola pixkat enfasi jarri, segi. Bueno, ba, lehenengo ura ikuste zuen bezala, hau da, holtzaren barruan, Osea, euria imaginatu ze aterpekin egin zan da, ze baliabidekin. Ba, gogo handiarekin egin zan, baliabide gutxikin, baina emaitza esanguratsua izan zan, jende pila bat inguratu zan, eta nik uste utzi zigula, ba, bueno, lasarteriaren ezaugarri bat izan dena euskalgintza antolatzeko eran, udala eta euskalgintza harremantzeko eran, eta alegina handi bat intzan lehen hemen aipatu da hortarako, nola bate erdigunean hizkuntza jarri eta denok inguruan, ba, inorena izan gabe eta denona izateko horrekin. Jende asko esaten duna, baina ez da nahin bestetan gertatzen, eta hori nik uste bihurtu dala, maratoiak azkenean hori transmititzen lagundu du, zan hori txostenetan edo hori bileretan esan liteke, baina hori sozializatzeko baizurrezko plaza izan zen, ez? Eta hori izan zen, azkenean eman genion, bueno, ba, erronka formato hori, apustu bat, nola bat, berrogei ordu. Oso guria da, apustetan ibiltzea eta... Eta hortaz aparte izan, helburu kualitatiboa zen, ba, jende euskaltzalia, ba, ideia politikoetatik haratago, ba, elkarrekin lanean jartzea, eta alik eta jende gehienek parte hartzea. Eta hori lortu zen, orduan, ba, horrek ekarri zuen, arrakasta moduko bat, hori izan zen lehenengoa, bigarrena, handik 2 urtera egin genduen, 88an, eta, bueno, ikuste zuen bezala, leloa etzan oso berritzailea izan, bai ez 40 ordu berriz. Eta, baina, bueno, gauza bera izan zen. Azkenean, errepikatu nahia izan zen, 8kotea bera izan zen, 8 pertsona horiek gidatu zuten, azkenean horiek simbolizatzen zuten, horiek zian maratoiaren aurpegia, atera zan baitare oso ondo, eta bukatu gendun denok porru inda, eta erabaki gendun 2 urtez behin ezin zala egin. Bai, indarrak neurtu behar da, oso ondo. Hirugarrena izan zen 1982an, jarraitzezun erronka formatuan, baina ja Jakun Euskara Elkartea sortua zeon, eta beste muskulu batekin egin zian gauzak. Hor ja ikusten da, lelua, ez dezu ondo ikusten, baina jarri genion 40 ordu errex. Orduan ja bazeon erronka gaindituko genunearen ikuspegi optimista bat. Laugarrena izan zen 86an, orduan ja gogoz. Orduan, bueno, erronka badijua lasaitzen, badijua. Eta hortikan aurrera, 5garrenetik ja nik uste paradigma aldatzen da, honek ez daka ikusirik erronka ez da azaltzen, eta hor ja beste parametro batzuk daude ez. Eguneroko plazerrak ja ez daka erronkatik ezer, bueno, ikaragarria da, baina ez zan eguneroko plazerra erronka. Eta, bueno, urrengoak ere bajite berekoak dira, bero esautzen dezue, azkenean maratoiko zea bihurtu dana, abesti ospetsua, 7garrena izan zen korritzeko modukoa, hau bueno, polisemiaren ertzetan egia jolasten,
Eta 9. berriz, barkatu, 8. izan zen Bihotzetik plazara. Orduan hemen ikusten da, daude 4 erronka formatoan, daude beste 4 bajolas formatoan. Eta azkena 9. izan zen, baina, 32 urte berandugu. Plazerra eta gero ja erakutsi zuen plazerra. Hor da, sortu bendun beste erronka bat, baina beste esan gura, beste esan nahi linguistiko batekin, momentuko behar izan linguistikotara ekarria, oso ondo esautzen duzue, armaiotik ateatzearen kontzeptu hori, hizkuntzara ekarri. Ja ez da eskorritu iskutuan. Publiko egin zaitez. Eskorritzeko. Bueno, barkatu. Hoi da, leloetan eta karteletan laburtuta 30 urte. Hala ere, Nikola pertsonaki, leloak eta pentsatzen aritu zaten nahi txalo bero bat, oza... Leloak eta planteamendu guztia, hor lan asko dagoela badakigu, Orduan bida, zure zerbileta bat zan, izango zan nahin poetikoa, marrazkia zerbileta batean egin zenun? Bai, osan. Zerbileta batean, bai. Zerbileta batetik, ona iristeko, hemen bi artista. Bai, eta, gauza bat, aguz, ni pixkat izguztu dakat. Txoritxo batek esan dit, zenbat txoritxo dauden Euskal Herrin, Bai. Etzela 8kotean izango aurten. Aurten hasiera manengoen, otxail arte, martxo arte, gero, fisikoki izan ditute zenbait arazo, eta aholkoa da, geratzeko, pixka, lasitzeko. Baina, bai, esan dira daile, urten direla horre sorti direla, baina agian dira sorti terdik. Espero deu. Zorreko naiz. Espero deu, ikusi nahi zaitugu. Zer zeingo jau. Txaro bat, ikusi nahi zaitugu. Norgo batuko da bestela palmerakin da. Norkin goizkigu, bai, behar zaitugu aguzo haindik. Igual bakarrik ustea bere, Bueno, pues, oso ondo, igual, junin behar Nagoaz, bai. Bai, ez daula esaten da mila esker txarero bat. Bueno, anei gartiburuko beto iteula, bai, baina mezua berdina zan, jetxin behar duzue, pues jazta, ez? Orduan, bueno, zer repaso, Kasiera batean, esan behar izutin jaik pentsatu, ai ama, guain, sortzi gelditzaia, hemen pasako dugu, baina, ze ondo, ze dinamiko, eta kartelak ikustian piztutze zaizkigu belako, ai, gotzen naiz, nik amiseta dakat, ai, jertxea, guain, ja, bira, lehioa garbitzeko trapua, urte asko dira. Vale, bueno, eta gonbidatu gehiago dazkau, Orduan, Maikarmen Ormazabal ere, igoko da, ontzara txarero bat. Bira, oain, aurreratu ingo naiztan ere lan hau ingo dut. Bueno, ai, eta, ez da iten, komentaria, osotako da. Eskerrik asko. Bueno, Maikarmen, zure gauzak, argila, ez dakitu oso ondo. Bene, goien egongo dia sufritzen. Esan dizu etorrez jartzeko? Bueno, orduan, noiz izango da? Oengoaz ja, aurtengo ediziora, dato praktikoak, noiz izango da aurtengo maratoia? Urriak 22 eta 23an, asteburuan. Agendak hartu, apuntatu, 22, 23. Eske familiko bazkaria daukat, anulatu. Anulatu, eske aspaldi... Bestela familiko bazkaria egin daiteke holtzan, osea, hankartan. Oire bai. Baina, 22, 23, badakizue ja. Bale, hala ere, baina maratoialdia. Deitzen diogun honi, ez da bakarrik, ez? Osea, horrek suposatzen du luzeago, luzeago. Nola, esplikatu, zergatik maratoialdia? Bai, netzako, lehen ugzete, bastante garbi ikusi dela, urtetik urtera ze garapen eukidun maratoiak, ez? Azkenean, erronka batetik ja iritsi zerait praktikora festa bat izateaz gain, eta ondo pasatzeaz gain, egin daitezkelako bestelako ekintza praktikoak erabilera pixka bat areagotzeko, ez? Eta orduan maratoialdia da, hasiko gehalako maratoiarekin, izango ja 3 fase bezala, maratoiarekin hasi eta bukatuko da Euskaraldiarekin. Holako zerbait, pixka bat aurreko maratoi, goindala 6 urteko maratoi horretatik hartutako erronkatik, ez? Armairutik irten, ahobiziak, belarri prest, eta aurten ere, antzeko ibilbide bat egiteko asmoakin. Bale, oza, orduan, maratoia Euskaraldia fusion. Bai, horretik da maratoialdia. Ulertze zuen bain, maratoialdia, maratoia Euskaraldia, bale, fusion batean gaude, oso egungoa, fusiona. Bai. Orduan, leloa badakigu,
Aurtengo... Leloa, bai, Badakigu. sentitu, pentsatu, ekin. Bihotza, vale. burua, eskuak. Vale, Hori gero azalduko vale, dugu. gero, vale, orduan, hiru fase ulertzen dut. Hiru fase. Hemen ezin da simple egin, ezer, Hiru fase. Lasarten gaude, hemen ez da zer ikin simple. Orain, hiru fase dazkagu, azaldu, faseen asunto hori, zergatik hiru fase? Ba, azkenean zen, pixka bat erronka, ez? Azkenean, astegean maratoiarekin, Bai. maratoia da, pentsa noiztikan, 32 urte baldin badia, pentsa noiztikan dagoen, da ustez maratoia Lasartek du oso kutxuna, oso beria. Oso, ez? Maratoia da gurea, maratoia da sentitzea, maratoia da bihotza. Hor, maratoia da pixkat motivazioa, ez? Izan daitekena, geroko lanetarako edo geroko erronka txiki horietarako, pixkat indarrak hartzeko eta sentitzeko, energia hori da. Bai, sartu, sentitu. Bai, emozioetan pixkat hor busti, eta gero, lanean. Taupada hori badago. Bale, eta gero goaz, bigarren fasera. Bigarren fasea izango litzateke, prestatu. Oso. Daukagu ja emozioa. Pentsatu. Pentsatutik prestatzera. Bale, prestatu gara. Bale, kontua da, maratoia 22-23, Bai. eta orduan, izango litzateke fase hau, urriaren 24an hasi, eta Euskaraldiaren bezperarte, azaroaren 17 arte, egongo litzateke, martxan. Bale. Eta izango ja saio moduko batzuk, ez oso akademikoak eta gogorrak, izango ja labixka bat humoretik eta sortuak, pixka bat, hainbat tresna eta hainbat gauza ekitzeko eskura, gero Euskaraldiari ondo ekiteko. Bale, eta ja ekiteko, horti dator, ekiteko. Bueno, sekretu bat kontatuko izuen lehenengo, ze prestatu edo pentsatutikan prestatu dihoaztenan saio horietan zuzaudet artian, osea, pentsatu bea eta intza baldin badaude ez dala izango oso gogorra. Alegia, ez? Osea, que... La gainetik oso ondo, ordan, hiru fase ulertu da, ez? Sentitzen dugu maratoia, euskalduna naiz, euskarabu, gero, venga, bai, lasa, eta gero ja, Euskaraldia. Hau bizika belarri prest, Euskal Herri osorako da, baina guria dare, bai, nahi txorakerik ez esan. Hemen sortu zan, guria. Bueno, eta guriak bezalako irudiak, ez dia, gero jaurlaritzak indakoak, oire izan behar, oik emateu bete ascensor. Belarri hori da, deitzeko operadorari gelditu naiz, baina, bueno, jazta, bain inbertzan, bain indute, ja, bale. Ordan, kartela edo badakagu, hau... Dazkagu, bai. Que fuerte, Kartela hemen ikusten dira hirurak batera, gero bere bakoitzak edukiko du bere fasea, ez? Sentitu ikusten da hor dagoela bihotza, leheno esan dakoa, ez? Pixka bat, bastante garbi dago zein dan bakoitza, prestatuk hor daka pixka bat lanpara, bombilla, idearen, irudi hori, pixka bat, nolabait hor praktikotasunera eramateko, gauzak igual sortu eta egin behar dialako, eta geroekin ikusten da garbi diala garai bateko maratoiko eskuk, aurreko maratoitikan, armairutikan aterazian esku horiek ekiteko, eta era berean Euskaraldia izango denez, Lasarte ekizun izan puntu, handikan hartutako puntuak daude logoaren inguruan. Beste superideia, puntuana, jazta? Esan behar da nian esan itea, oso polita, izan puntua. Bai, hemen ez dara zer errexea iten. Bale, orduan, jazta, labur... Zabala dago, kartela eta gaina tokerorenak diala. Zebeak bere meditua du, idea beraien izan da, eta oso politia. Oso politia, bai. Bueno, bale, orduan, jazta, nik uste labur bildu dala, jendean teatu dala, bestela badago, baina hemen ikustet, Bai, noski. Web horria. Webune bat, ai ama. Gaur egun ezin da zer egin webune gabe. Hoi garbi dago. Hemen egon goliak informazio guztia izateaz gain, gauza berriak aurrera dihoazten bezala aurkeztuko liakenak, 8kotekoak diala, maratoi zaharrak eta gauzetarako konsultatzeko aukera ongo litzateke. Eta horietaz gain, bada modu bat, norbaitek parte hartu nahi baldin badu, hemen zaudete eragile asko, elkarte asko gonbidatuta etortzeko, batzun gana agian, hogeien gana, segurazki zuzenean igual jo dezakegu, baina norbaitek parte hartu nahi badu, gogua dakalako, zerbait egin nahi duelako, zerbait okurritu zaiolako. Talo gileak beharko dira. Segurazki. Adibidez.
Orduan oso ongi etorriak izango dira beti. Orduan, edo bai txakunera jota, edo udalera jota, edo webaren bidez, egongo modua parte hartzeko, edo ideiak, edo trukatzeko. Bai. Zure bai, Jon. Bale, bueno, oso ondo, orduan webgunea badakagu, hor ja sartuta saltxeatu, bueno, bale? Eta nire galdera, bere nire importantena gauza guztia betan, aurten ze kamisetan. Osa, badago, hau oso importantea da, porque gero urte osoan jarri behar dugu, eta izu, pues nola? Hor dago 8-kotekoa, bakoitza, bere uniformeare badakate, baina merchandising bat behar da beti, dago. Eta dago. Oso politia. Eta erakutsi, osea, ez dugu ikusiko? Bai, noski. Nik lekua utziko jet, ez? Igual, jetxiko naiz? Ez, bueno, nahi bazu, bai, osea, txena berzu fukukatuten. Ba, nahi bazu jetxi zaitezke. Utziko lekua bera gintzako. Eta ni ez ni joa. Zu ez, ni bai. Ni ez ni joa. Hementxe! Uau, gure Fashion Week! Oso ondo, bueno, nola nabagitzen da, eramateko era, gu gorputzak astintzen oso ondo, ritmoa hor, eta, badatoz, hau da, gaztetxo umentzako, eta orain, hain ume zirenentzako, jotasteak oraindik, ondo, gurutzak eta hori, oso ondo, perfecto, ritmoa, hori da, eta, bueno, orain ja etxeko guztik, nahi badezu, badago, joan zaitezke, helduen bat eta aurrentzako bestea. Berriro! Oso ondo, Tanta pixkati dora. Behiratzen ez, modelo hartuko dezue, eta, bueno, modelo gehiago dauzkagu. Fashion biktimak honean, ederki hor, giro txoke, perfecto! Eta, oraindik gehiago, hauen ja ez dakit nun klasifikatu. Heldu interesanteak, bai? Hortxe, primeran dauzkagu, estuak, zabalak, eta gehiago daude. Bai, pues esaten dut, deskonpensatu ingo zaigu. Bueno, hemen dago martxan, noski, hori da. Bueno, oso ondo. Txalo bat, bai, ipurdiak importanteak dira. Atzamarrak, amak. Bueno. Eta ikusi sabelean kilimak egiteko atzamarrak, Hor nabarituko dira, tititi. Ja, bai, hau igual hobeto egin zitek, baina jetxin behar dezu, ja. Ni ez? Txalobero bat, gure... Bueno. Claro, bez, ja, gaizkin deu, Mai Carmen, gaizkin deu. Porque niko hain esan behar nizun. Bueno, a ver, baina hemen jendea etorri da, egila esango izuet, denak superimportanteak zeate, Denak gea oso, baina sortzikotea. Hemen importantea da, sortzikotea. Eta orduan, hemen egon behartzen nu, baina jat zaude eta igual nebazu hortik egingo zu. Nortzuk izango dira, esate jazu mesedez? Ez diazu esango? Baina, ez guko nahi dugu jakin bakarrik eta zuk dakizu, porque badakigu dakizula, Ja, baina, izango dira, ez ditut ikusten. Deitu ze, ez diazu esango, nortzuk diren, jo, Mai Carmen? Ez dakite... Bueno, pues, ez que hemen daukat idatzita, segi sekretuarekin, baina eske juntzea, ja. Ez dakit oso, no. Bueno, mila esker, Mari Carmen, sortzikoteak, ez dakigu. Baina, oain, itxoin, esaten didate, txoin, Ja, bendakat pixkat lio, porque batzuk ez dira benitazkoak eta ez dira, baina barkatu, Orduan, esaten didate, kentzeko, zerbait pasako da, ez? Ya está. A ver. Bai, ya.
baietz izan zen lena. Baietz 40 ordu berriz zurena. 40 ordu errex hirugarrena. Euskaraz gozatzeko hainbat daukagu. Euskara gozatzeko batu gara gu. Ta kolorezko herri baten antza du. Baten antza du. Hamarra tamar dantzan elkaratuta. Horian zehar biurri bihurtuta. Hamar gehiago da zure zenbatuta. 40 ordu gogoz igaroz gero. Plazterra eskuragai da egunero. Bero euskaraz orain ta gero. Festa hau korritzeko modukoa da. Bihotzetik atera dugu plazara. Tazkenik armairutik geu irten gara. Geu irten gara. Amaratz amar dantzan elkaratuta. Urria zehar biurri bihurtuta. Hamar gehiago da zure zenbatuta. Amaratz amar. Ai, unkitu inaiz benetan. Bueno, ai, ui! Jose Maria, hau bai ez nuela espero! ¡Qué fuerte, Estoy zutzako. Bueno, zu veteranoa zara, Jose Mari. Ja. Bueno, garai batian, lehen aipatu dute Iñakik eta Gusek eta... Zure etzinan oso Zatezan, urruti. lau neska, lau mutil, Euskaldun berria tartian, Euskaldun zarrak, ideologia bizkate denetarikoak, Bueno, eta gero, tenzan, gaztetxua eta zarra. Oain, zarra behiatzik ez du. Ja, zarra inkorporatuta da. Ja está, ja, egia da, ja, mira, pues lan hori ez da kasula, ja, bai. Baina, ala ere, a ber, rekor bat hau txiko duzu, porque guain bakizu, agus ez da egongo. Eta hor, pare ongo zinate, Bueno, erdila izango dugu, Rekor mundial ingo zu, Erdila, beste rekor bat dago, lehen aldia da, 5 emakume eta 3 gizonezko gaudela, sortzikotean. Eta nik uste dut, badala zerbaiten erakusgarri. Nolabait herrigintzan, kulturgintzan, euskalgintzan, lasarterako dinamikan, zalantzari gabe, banatoi hasi zenetik, gaur arte, nik uste nesken parte hartzea emakumezkoena, kultur, herrigintza, dinamika guztietan, gora doa, eta hau erakusgarri da. Kostata, bai, baina... leku hau txibe. Bara, ez gaur sartuko ere, ez da hori gaia. Orduan, Jose Mari, bale osundo, orduan rekorra bota ingo dezu, izango zea, baina Guinnessea deituko dugu, Bueno, beharko dugu hau... Antxordok ikingo. Bale, orduan, zerbaitola kontatu nahi duzu, jendia, ja, zutaz asko dakite, baina beti dakazu, zer ingo dugu, zer? Maratoie beti dute zerbait berritik, eta azken edizioetan, zerbait berri jain bada izan da jaio berriei ongi etorria. Azkenian 4 urtean behin egiten da maratoia, eta maratoia egiten den aldiro, badaude 0, 1, 2, 3 urteko ume horiek ez dutena maratoia ezagutu. Orduan azken edizioetan egiten da harrera bat, eta umei eta hien familiei egiten zaie tribu ontara ongi etorria. Orduan bizkat aurtengoan 6 urte pasadia. Ordan ja, ume batzu, ni uste ja, baten bat bigotekin da salduko zuen. Ja, bai. Eta, bueno, nik garriete txorien abia kutsa bat, pixka bat ere aurrei,
bueno, egiten diogulako nolabait abitxo bat, ez? Jaiotzen diren umei. Eta azkenean komunidadeak... Hartu dezaketore ikusteko, bestela gelditzen. Komunidadeak egiten die abia umei, eta komunidadea guden hogea, etxea, kalea, eskola, Bai. udala eta herri eragile guztiak. Osea, gaizki ateatze baina, zuen kulpa da. Orduan, komunidadea zari garenez, ingo dugu abestitxo bat eta kantatuko dut deno, oso horreixa da. Eta abestitxo egiten da ekitaldi hortan. Orduan, laburtu ingo dugu abestitxo, baina da, zuek kantatu edo zure, bai, Txiki, txiki, txikia, ikusten naiz kalean, haunditzen, haunditzen, hasi naiz haunditzen, txikia izanik, asko maite zaitut nik. Bi begi, ikusteko, bi belarri, entzuteko, sudurra, usaintzeko, ahoa, eskuak, bi oinak, korritzeko, burua, pentsatzeko, bihotza, sentatzeko, haunditzen, hasi naiz haunditzen, txikia izanik, asko maite zaitut. Hoxe ingo deu, aurten ere. Ze polita, Jose Mari, beti, mira, zenbat aldiz abestuko genuen eta beti emateu lehenengoa. Bale, pues mila esker, Jose Mari, jungo geha, orduan, bigoteko 6 urteko ume horiek ikustea urten, 6 urte, ume asko izango, ez? Titi ematen gien hortzak eta guzti etorriko. Ja, bai, a ber, hoi nola egitea da. Bueno, itxen da, ai ama, hau bai, ai, txene pasain nahi zorriz, baina, Maitane! Zaino ze ontzinean, olako batian ongitorri, eta bai, que fuerte! Bale, sorpresa izan da, netzako, bueno, jende asko lentzat, baina, zuetxean ja jakingo zuten, supuestet, bai, ez, bai, baina, ni sorpresa erduet. Eta orduan, zure burua aurkezteko, hau nik ez dut, zurea da, zure burua aurkezteko zerbait esan nahi diguzu, kokatu nahi duzu, igual ez duzu berezirik esan nahi, ezagutuko zaitugu, baina, edo nola izan zan... Bueno, ni jogara ni joan, eta derrepente dituztian Rebekak, mirari nire kuadriakoak, eta Rebeka zanta. Maitane, badakizu maratoia dagoela, tani, bai. Eta maratoian dago 8 bat, tani, bai. Eta badago gazte bat, tani, bai. Eta, a ber, 8 gazte izan ezun, tani, ez. Baina, hemen no, eta ni sartu nintzen jogara. Da, sinitzen jo gaiten, tani, oi ama, maratoia, bai, ez dakit, venga, Maitane, bai, tani, ez, venga, Maitane, lasai, bai, eta bani, atean itzan jo gatikan, eta Amonari deitu nion. Eta, a ber, Amona, sokorro. Deitu diate, eta Amona, bai, gaina ustet, Amona, hor dago, a ber, Amona. Oi, Amona, Pepi! Txalo bero bat Amonaren zat! Terri. Atera Amona hortik, Maitane, ikusi nahi dugu Amona. Oltza igonez? Bai, Pepi, hombre! Ai, Pepi gainazu, 8kotea zer dan eta bakizu, Bai, hombre, Pepi, hombre. Etorri, jarri hartu zentroa, mesedez, Ze maja, Ai, ama, mira, bain txikitzean undakazu. Bueno, hain zuen artean hitzen, ni. Bai, oixe. Zer moduz, Amona? Ondo. Zer moduz ikustezu aurtengo maratoia? Nik oso ondo, beti, urtero, aldiero, disfrutatuet, eta geotak gehiago ez dealako ezerrin bier. Eta aholkun bat ola gutzako maratoirako edo, pentsatze zugula zehose? Ez da aholkuik eman biherrik, hendiek errespuesta emateu totala. Eske, batzuk ez dezue jakingo, baina Amonan 8koteko parte izan zen, 1982an ustet. Eta, pixkat refreskatzeko memoria zegoatzeze Amona. Hoi ez da astutzen. Baixe, pixkat goatzeko jarriko dugu bideotxo bat, hola. Ai, ama, Pepi! Estrella!
Estrella, aber nola ite den, hain denok ikusteko, molestatu da. Ai, Pepi, kontuz buru handikin, Ai. Etorri, mira. Pepi! Ai, ama! Ke horror! Ai, ama, gure pitomisa. Eta Begoña. Begoña. Ai. Bai, baina ez da. Eta Jose. Jose Pazumeta. Hombre, Agus! nahi goetz izatena da asko disfrutatu nuen. Ja, bai, ikuste Benetan. zaizu. Ikuste zaizu. Hoi da goatz izatena. Bueno, mila eskere, Pepi bain jestezean bitartian, eta... ¡Qué emoción! Zenbat! Zerbait gehiagola gehitu, ya está, orduan, bueno, ya está. Zu, ja, hau, nola esatea, mamitu inezu, orduan, ya está, baitan, Bueno, eta gero, oza, eta mirari ekin zeuden, mirari, Rebeka nala. Telefono zaitu. Nola da herria, Ze, Qué fuerte, Rebeka? Bueno, vale, a ver, orduan, bueno, itxoin, eta hemen, falta zai, noa junda, oza, norbait falta da, kontatze baituzue, bat biru, lau, bosei, zazpi, aitxoin, hemen da, ui ama, ai ama, bai, igual zuk esatu zu, gelditu ja, baina igual honean etorri behar dezu, Biki! Ai ama, Biki, a ver, kontatu, zer da? Arratsaldeon. Jende, ai, mira, Kaixo. Nolatan zu, markatu oso ondo, porque gu hemen zergate... Bai, irakasleak esan zidan, Euskaraz ondo ikasteko imersioa egin behar nuela. Orduan, ni pres etorri naiz imersioa egiteko. Claro, eta entzun duzu maratoia, inmersioa, esan Bai, duzu, aproposa. Oso aproposa. Bai. Bueno, egia da, ez dezula, ondo, Ez pentsa, inorrek ez duzu errezango, porque ikusiko juzu ze pedrada daude. Que zuria izango da, bueno, pues una más, o sea, ez da... Vale. Bueno, Biki, a ver, batzuk igual ezagutzen zaituzte, zu Lasarten asko egoten zara, baino jaioterria ez da Lasarte. Ez. Eta kontatu nahi diguzu zein dan zure jaioterria, nun jaio zinen? Ni Venezuelan jaio nintzen. Oso ondo. Eta Venezuelatik, bueno, zenbat urte hola Euskal Herrian? 13 urte daramatzat hemen. Ostras, eta daramatzat, esatezu. Bai. Ondo ikasita, Haupa euskaltegiak ere, Bai, irakasleak oso onak dira. Ez gero ez que zaila, hombre, mira. Bale, Biki, jazta hor duzu inmersioa esan dezu asako pako, Bai. Ez dezu esan, hasiko nahi zeun Dena emango etnik. Ez, hola, A lo loco. A lo loco, ja, izen bat gustatzen zaigun hori. Ero. Igual, porque igual gero daude batzuk oso puristak, batzuk. Eta igual esango a lo loco gaztelera. Bai, gaztelera da, badakigu, bai. Bueno, ero. Bueno, ya está. Vale, Biki. Txalo bera bat Bikirentzat, Vale. Bueno, bai. Ondo goaz, Leire, ondo goaz denborakin, o sufritzen ari gea. Ondo, vale, venga. Bueno, txika. Beste, Torio, zutzako. Beste veterana. Rebeka? Beste veterana, que ja daude zortzikotean zure alabaren laguna. A ber, bea, aserren ator. Mesedez, Aser... Ja, eta zeatik zaude. A ber, nahi zatikan jartzei ate argazki joi. Osa, oso aserren nao, nik benetan esango izuet. Nei oin dela 2 urte esan ziatenean, Rebeka, 10. maratoia, zortzikotean parte hartu ni beti ez esate, baina gero, hola gogorra jartzen, ez que ni, ja, baina bai, iningoet. Jota batean pandemia. Eta orduan esan nun, bakitzen goeten. Eta bakizue pandemian, YouTubeen, tutoriala, jendia hogi jaiten, jendia mermela daiten, jendia bizkotxoak egiten. Eta ni josten. Eta initun traje batzuk, Rosalian antzekuak, lentejuelakin. Hola, Euskaldiko azafatako junginean hortan, elegante, dotore, takoiak dena. Eta zen nun, 10. hontan, azkena izangoa, baina jungo naiz diba moduan. Hombre.
Eta bapatean emate Ja. duek kamiseta hau. Ja, ulertzea izu. Osea, zuek ikusi ezuek kamiseta, lehengoko modeluana, bai, kotoizkoa, baina hau da maratoia korritzeko kamiseta. Teknika. Hau da, fitnessiteko kamiseta. Eta orduan esan de, bueno, diba bezelatako naiz, txitxonera, galtzerdi, kamiseta, bueno, vale. Eta bapatean behitu denak, ze dotore etorri dian, bueno, a ber, bikina, ez dut komentatuko ere, Baina, bueno, murgiltza inmersio, bale, orduan ulertze, baina bestea behitu, eta ni behitu ze piura. A ber, txitxonera, buru ondila jartzeko eharra da, porque gogorra da, baina aserren etorren, gaina jartzea, el pingüino dotore, baina, bueno, politia da. Baina, bueno, geho hemen ikusita beste esan dituzten hitza, baina ez nago aserre. Ja, ez que zuk ez dakiz barkatu, bueno, mirarik esango zila, lo que te cuento. La guai, ¿eh? Baina, bueno, urriak 22-23an, Rosalian trajea. Hombre, espero deu. Peio reparaz bezala hilia tintatuko, Hola, gaztiak ere errakarriko ditugu. Hombre, fijo baiet, egongo dia esaten jo, zure alaba batez ere egongo da jo. Bai. Que guai nire ama. Bai, nire alabak esango, nire amaia etxadi joan, baino ez naiz jungo. Ba, hoxe. Vale, bueno, Rebeka, pues tengara pilazu hemen egoteaz. Nire bai. Ja pasazaita zerria, lasai. Txitxonera kendukoet, bale? Bai, bueno, te da un toque, también te digo. Bai, te kenduko orduan. Bai, bueno, orduan, txalo, Rebeka, porque zortzikotea izaten da maratoiaren muina, eta hemen errepikatzen zaudetenak, behar zaituztegu. Eta, a ber, usu beti egon behar du, no? ¿Sabes? Beti dago notas deitzen da nago, Tori, porque hemen zaude, zerbaitagatik... Zu ze? Ni paroan apuntatuta nengon, eta esan diate hemen gaurko lan emango jatela, eta... Lanbiden, zinan? Bai, almazen eroa naiz. Almazen eroa. Hauen erokerik bitzeko, esan diaten nahi. Ja. Ondo, bai, hemen denetzako dago lekua. Bakizu, gehala bilatzen zaharra gaztiak, erditardekoak, hemen ideologikoa ere ez zaigu importa, eroak... Ongi pagatzen dut hemen. Pagatu? Bai, ordaindu. Bai, galdetu, mira. Nominata. Hemen jendiak errepikatzeu, porque, hombre, konpentsatzen du, Bida, txitxonera aterosteko aina ateatzen du jendia, bai. Igual, ja, eta, bueno, orduan, a ber, baina, Agus ezagutzezu? Agus, ez. Agus... Orduan, ez dakiz egar, musika gustoko dezu edo zer, porque badakigu bakoitzak, bere superboterea dauka. Musika, bai, ni asko gustatzen. Orduan, safridua ezagutzen dezu? Safridua, ez. Ez que orduan ezin dezu, barkatu. A ber, ezin dezu, barkatu, ekarri. Safridu ezagutzen ez duna, lasartetik kanpo! A ber, mesedez, jarri eta ikusi, zer eragina daukan safridu, sartu musika! Ez dikela ze pasatu den. Almacenero, Bueno, baina bida, safridu entzutean aktibatze bazea, gutzako nahikoa da. Ez dugu beste zer behar, Ze musaguz, Pagatzeko ez? Oso, ez dakizu jendeak zenbat maitatuko zaitu nago. Hoi baino beha hori baldo, ez? Ze musik usizu primeran, ez? Emate jo...
Lasai, almacenero, vale. Bueno, oso ondo, eta orduan, ai ama, orain daukau. Beste, igual izeran jarri izan ere, ai ama! Uei, koro. Bueno, zu ezagutzen zaitugu. Bai, porque gauza asko egiten dira herri hontan da, bai. Baina maratoian ez? Ai, barkatu. Ez, oraindik ez. Osea, zure lehenengo aldia da. Ai, lehenengo aldia. Ze polita dira gauza hori. Vale, eta, lasarte arrazara, atxobakarren langilea hor. Bai, borroka. Aupa borroka. Atxobakarrekoa, langile borroka. Aupa, por cierto. Txalo bat ere borroka horrentzako. Eskerrik asko. Zaintzak erdigunera eta zaintzaileak zaintzen. Bueno, bale, hau da. Ideologia ez dago inun, antxorduak idoia. Iztunak zentroan. Ideologia... Jendia behar dugu, antxorduak. Pake. Vale, ya está. Ratioak igo. Orduan, nolatan, osea... Nola iritsi zara, baino. Igual argituta ondo dago jarri bai. Hay que lucir. Bueno, aukenduko porque da nire terapia parte. Da pixkat de... Da autoterapia. Bai, jendeai kontatu terapia. Ni psikologa naiz atxobakarrekoa, eta ni autoterapia inberdet, lotxak genetikoa galtzeko. Eta estenikoa. Bai. Nire lan inberdet. Eta hasiera izan zen euskaltegian, bezala. Eta gauza da, ateratzea eta euskaraz hitz egitea lotxari gabe. Orduan inberdezuna da, kaixo, fulanita naiz, eta gero esan behar dezu, eta euskaldun berria. Eta hortik aurrera ja, bota. Bai, oso ondo estrategia bezala, bai. Eta gero, jarraitzeko, etxakunetik deitu ziaten, euskaraldia egiteko, parte hartzeko, eta nik esnekin zertzan hori, eta bonboeradak eta gauza arraroak egiten dituzte. Están a punto de embarcarse en el euskaraldia. Atención, por favor. Lotxa galtzeko ez da txarra, Ez da bat ere txarra. Bai. Bueno, Ze feminista zauden ortodox. Bai. Eta betu ja, peluka kendu ja. Eta aurrekoak, pausoka. Bai. Eta hori, izan urrengo pausoa tratamendua jasotzeko. Bale. Euskaltegia jun, gero ja, inmersioa, honek ere inmersioa intzun, Biki? Euskaraldian. Hori da. Belarri prest. Izan puntu. Gauza horiek. Bai. Ze polita intzen duten. Bai, gora eta behora, junda etorri. Eta jendia ondo, Topoa galdu be, eta hori, bai, jendia oso jatorra. Eta baflea zuek eraman, ez zitzuten jarri, euskotrenekoak ez zuten jarri? Gu jarri gendun, txakuneko jendia, bai. Ze kostatuko zitzaien, horreotea, esan beharrean, partido de la Real, babararen atotxa... Hoi da, errekurtsorik gabe. Bai, oso ondo. Hoi eginda gero, ja, itxik be, Ja, ezin dut ezer esan. Ja, nahiko gainituta daukazu lotxa, Bai, pixkanaka, pausoka bakizu. Eta gero etorri izan, konfinamendua. Eta ikusi horrela, gure jokein aierra garai egin zigun, etxeko balkoian, astindu Herribera Zumaburuko jendiarekin. Telebistan atea sinaten Zumaburu, Bai, eskontza. Beste hauzotan geunden, como... bingo egunero, eskondu inberdula eta Zumaburu, Zumaburu, genden pixka jositos, Bai, pixka, bai. Bueno, hori animatu zenun orduan, ederki, Eskaleta dana egin gendun. Egin zenuten, bai, pintxopote zaharia, joke movida. Dana. Eta izen guztiak hor, gure kandelatxoa, izan puntu ere bai, lehioan, hoi da lehioa. Nei, esan diatez... Jokinek egin zuen, hori ikusesten zuen lehiotikan, eta egin zuen bai. Hoi izan puntu, hor. Nei, esan ziaten, 300 pertsoneko WhatsApp talde bat zen dutela, hoi da? Bai, eta jarraitzen dugu. Oida, no eski baiet! Eta resistire, eta dana beste, noi, lotxagatzeko ere bai, eta reputazioa ere bai. Bueno, eta orduan noi jarraitzeko, egintzen nunean kale balkoi animazioa, eta azken fasea, alta ja emango dizute, Zu psikologa bezala, hemen ja alta. Lotxagabekot
Gero bakizu, engantzatu ite zea terapiara. Bai, gero engantzatu ite zea terapiara, osea, igual gero beste maratoi bate. Ikusiko dugu. Vale, ba. Bueno, Koro, pues, bai, terapia denok behar dugu, osea, que terapia pixkat, bat txalo bero bat, zure terapia laguntzeko. Orduan itxaron, Vale, hemen, jagoa gure gaztea. Txaldeon, Atxaldeon jagoa. Bueno, fitxaje berrien artean. Bai. Ondo, zu ja ezagututa, bizi izan dezu maratoia. Bai. Zortzikotean horreneko aldea, maratoian geixio. Ja, bai, maratoia, jo, igande horiek, amabitan, gero astelenean. Igandiak, bueno, lamata gehien bat, Bai, baina ja, bukatzea hor, baina astelen hori... Gorra, bai, hor festa eguna. Mira, planteamendu bat dago, lasarten, hor festa eguna izendatzea... Hala, komentatu genuen, hemen eskolan hartzeu San Sebastian egunean, irakasleek eta... Gero maratoia gotea eta gero astelenean, zera, dana lanea. Hemen esan dezakezu, porque igual, ez dakit festa eguna nola dian, baina hau igual planteatzeko, pleno batean igual eraman daiteke. Festa bezala, maratoi ondoren, lau urtean behin da. Osa, biziestoa bezala, zitapoko... Gaina hontan, 6 urte pasaitu. Gehiago, bai. Bueno, orduan, bai, nizukin adoz. Orduan, zuk gauza asko dauzkazu eskaintzeko, porque ja gaztetasunak ja gauza asko eskaintzen ditu, dauzka eskaintzeko, baina esan diate, abeslari trebea zala. Bueno, abeslaia. Zata pixka dateatze, hemen ikuste du. Geo, sekretutxoa esan behizut. Bai. Abeslaia, baina geo, abesteko garaian bideoklipian okerren anekin nun. Osa, haitzez, jarri bideoklipa eta jarri, behin da garrez. Atu ondo, Hoi daitze zaio freestyle, bueno, vale. Freestyle, hoi da, zuk zuria jarri dezu zure partea. Vale, orduan, egin dezakegu igual beroketa bat urrirako nahi dezu jendiakin, guain? Ointxe? Jendia prest dago, ja total. Bueno, ingo dugu. Ondo goaz leire, bai. Zortzigote, zuek laundu pixkat, ariketa txiki bat ingo dugu, bai? Bai, nik zerbait behar badezu. Bai, bueno. Zuen laguntza behar da. Vale, estribilloa, bai, errepasatuko dugu urriako, ja pixkat beroketa lanak itxekota, bai? Orduan, zuen lana izango da, nik esadetena, errepikatzea. Errexea, ez? Errexea, vale. Bueno, txalo batze, goazen behotzea. Venga. Eo. Maratzamar. Neria zailagoa, zuen baina. Igual oso azkar gaude txaloekin, hau mantxatu daiteke. Dantzan elkar hartuta. Urrian zehar. Bi urri bihurtuta. Amar gehiago. Da zure zenbatuta. Oen dana batea. Amaratzamar. Oazen! Oso ondoia goba, gure Freddie Mercury! Guau! Ederki. Txoino, bueno. Irara. Bakizu. A ver, es que, igual esan dut, baina ez nuen esan behar, baina nio nintzen. Zortzikotean. Eta nara zan, zortzikote hortan, gaztetxuena, txikitxuena. Oina ez. Oso gaztia, nara. Oso gaztia, baina... Atzeti dazkazuela, gaztia guak. Vale, orduan. Bueno. Nola kontatuko zenuke zure ibilbidea? Osa, labur bildu nahi badezu, zuk kontatu. Ibilbidea. Bai. A ber, mundu guztia galdetzeu, zortzikotekoa izateko zein behar dan, ez? Eta ite deu kastin bat. Takit, jakin gozue baino. Orduan, kastinan itizue galdetu. Bai. Zau zeiten bakizu? Ez? Hola, inorokor. Eta orduan zaitu izan, kirolen batian hona zea? Eta, ez. Zatez du, bueno. Ez dakit. Abesten hona zea? Ez da ere.
O antzerkin hona zea, ez tare. Dantza ondo itezu, ez tare. Baina gero bukaera nik esan nun, eta lotxa, eta esan nun, batez. Eta horren esan zuen, palasaka, hau barrua. Eta hola izan zen. Hola izan zen. Hola xe. Hola. Bueno, zuk esango zu dantza ditzakezula, ez dakizula, oi ez dakit, ja. Bueno, amateur. Herri honek, dakizki dantza pila, zuk erakutsi dizkiguzulako. Ez, jendeak dantza indulako. Bueno, ez, zuk ikusi zaitugulako holtzan bideotan, dandolo todo, esaten da, no? Dandolo todo. Eta horregatik, orduan, zuk dantza iten ez dakizula, ez dakit ja. Orduan, igual, zure zat, bai. Hau, igual pixkat ite, nola ondo? Oida, Ondo, atzeaka bidali, burua hondik kenduko ditugu. Aurreraka, atzeaka, bueno, ja, bai. Freestyle haure, bai, hau ja, betzak ikusik, oso ondo, biki, daibo. Bideoan zehose ikusi zue, dantza koreografia zatin bat. Orduan, ingo duna dagoen koreografia asiratik bukaera pixkat esplikatu, eta geho noski, dudik ez, zueket dantzan jarriko zaitu dugu. Orduan, hola eskema orokorra, koreografia dazka 3 zati, bale? Bat, da, estilo jagoba, deituko jo. Bale, freestyle, ez? Bai, estilo gris, John Travolta, orduan, zati hortan, inbardeu John Travolta. Hola, ez duek laundu mesedez, hola, ti, eta beste eskuakin. Bale, hau da lehenengo zatila. Zuke bai, ez dakit zaitzaten. Ine bezu egin, karo. Bale, geho, bigarren zatin, aurreko izan puntuko dantza dire pixate referentzia inez, ingo deu olagarruana. Baina olagarruana, kon estilo, hola, modelo bezala. Orduan ingo deu olagarruana, baina inez pase de modelos, eskubia lehenengo, eta buelterdila, eta bestaldea. Orduan ingo dugu, olagarruana, tiriririririririri, momentu bat arte, geho ja buelta, eta bestaldea. Eta hau da, bigarren zatila, honeaino, errexak, moingoz. Beti ditugu koreografiak oso errexak, Bale, eta goia 3. zatia, da estribilua. Eta horren, estribiluan, amarratzamar, esateunez, ingo dugu, amarratzamar, dantzan elkar hartuta, ez barkatu, amarratzam, ja, nastu denen iz, amarratzamar, bale. Dantzan elkar hartuta, denok elkarrekin ingo du boroila, tiririririri, denok elkarrekin. Berriz, amarratzamar, ez, urrian zehar, bi urri bihurtuta, zati hortan, besua gora, alde bat eta bestea, betikoa. Bale, geho berriz, amar gehiago, eta hor, da zure elkartuta, zu, seinalatu ite du, jendia dantzan hasikoa. Ta ja. Ja, está, venga, pues ya está, deno dantzatzen. Gehiago ezto. Orduan, txone? Bale, 3 zati azkau. Orduan, zatik normalean nondik hasteia? Ze numerotatik? Bat, guk ez. Guk hasiko dugu 2 numerotik. Orduan hasiko gara bigarren zatitik, eta geho, 1, 2, eta 3. Eta berriz, 1, 2, eta 3. Hortxe bukatu. 2, 1, 2, 3, eta gero ja 1, 2, 3. Ez gara bira buelta. Ez. Osa, jendia, lasarte oso azkarra da herri esena. Baina gehoia zuzen dingo gara. Pero bere limitea da, horregatik, 2, 1, 2, bai, baina 2, 1, 2, 2, 1, gehiaxi, bai. Ya está. Ez da komplikatu. Bueno, altxa ipurdik. Altxa denok ipurdik. Kontun hartu, privilegiatu uzatela, maratoia iritsi aurretik, ja dantza ensaiatu ingo zuelako. Osa, ja da, bentaja. Akizu? Ze ilusio gauza hauek, lehenengo hilaran, que alegria, Eta alzai behar dezu, Ja está, dena zuzi daude, errexi izan da. Bueno, espentsa bakarrek zatela, que atzean ere daude batzuk, me cago en 10, aira. Buena! Estilo! ¡Aupa las arteorias! ¡Aupa maratoia! Berrogei ordu baietz, izan zen lehena. Berrogei ordu, berriz zurena. Berrogei ordu errex, 3. Euskaraz gozatzeko, gai bat daukagu. Euskal
superpolita! Bai, dena superpolita egia da, lehenengo aldia da, eta hartu behar dugu, baina bai oso dantzagarria, eta egia da, gero zati hori ja, egin nahi dezunak, egiateatzen zaitu, ai, nola guztu, bueno, pues ya está, Badakigu nortzuk osatzen dute sortzikotea, hortan edo reala, gitza esan. Zuek entzutean bai, oza, superinteresante, Oso, benetan behar dugu genealogia, oso interesgarria da. Baina, bueno, ya está, bueno, hemen daude. Bale, orduan, superbotoreak ezagutzen ditugu, eta, bueno, orain, ja, esan dizuet, baina, nekatu inaiz, txu. Claro, es que entrenatu behar da, nola esan lehenengo zatia? Ja, teknikoa, claro, igual, bai, Baina esan prestatu zan, ez? Honta zaizinaten, ez? Prestatu, beroketa pixkatin, gero dantza aguantatzeko. Porque hain deu, safriduo, que fuerte, Gero, zu zaude Benidorren, safriduo entzuten dezu? Eta ez dezu lertzen jendia zeatik ez da erazten salta. Esan dezu, que sosos Benidor, ez? Safriduo da, mesedez, eta zu pista erdian hor. Hace, bueno, pues holako hausadia. Bueno, orduan, ja, bukatzen ari gara, Orduan, orain, gonbidatuak berriro igo behartzate, ja, niak ez bidatuela, nahi jarraitzen dut. Igo daitezela holtzara gonbidatuak. Jon, Iñaki, Agusta Mai Carmen. Oitako bat zuzea, Iñaki. Pues gora. Baina, que igual orain berriro jeitxite zeate, porque aitortu behar dugu, que azken zati hau igual ez dago guztiz ensaiatuta, Osa, igual orain berriro beraz zoazte, baina sartu bain, itxoin pixkat, ja, pues da, hau da dagona, bale? Orduan, maratoian parte hartu nahi duenak, aukera pila dauzka, bakizu, egin daitezke gauza pila, behar da jendean denetarako. Orduan, idatzi webgunean, edo deitu udalera, edo deitu txakunera, eta galdetu. Zer egin daiteke? Eta esango izue, edo bestela ere, fíjate, ez da bakarrik zer egitea nahi dezuen. Deitu eta esan, mira, nik hau dakite egiten. Eta seguru, leku badakazula maratoia. Berdintzait, enkaje bolillos, egongoa. Nik oso ondo itet gazpatxoa, pues igual, dakazu leku bat gazpatxoa iteko. Orduan, edo zer gauza zuek herrian egin nahi dezuela, deitu eta eskatu. Bale, ya está, beste gauza oso importante bat, lunch bat dago orain. Importantea, ez? Bigarren solairun, kafetegi horretan. Kafetegi sala, bueno, ya está, ez gara sartuko ere. Bigarren pixu horretan, lunch bat dago. Eta orain dago arazoa, argazki kolektiboa. Hau ez que esan diate ikusiko deu. Pues ikusiko deu. Nik dagoen jendea ikusita, porque hau bakizu, guain da argazki bat ikusteko zenbat jende geunden, ez? Porque gero sare sozialetan da marketing parte, ez? Orduan, karo, areak aite badeu, ez da ateatzen kartela oso importantea dela. Orduan, eta ez dakit nori galdetu, denon artia, orduan jendea igual, juni gotzen, iteitugu hemen, hola, 3 hilera bezala, hor beste 3, eta argazkilarik argazkia ateako. Jendea dago supermotibatuta, Aidia altxatzen, pentsatzen, joder, hau da nahi nuena. Karo, hor jartzen baditugu, ez dira ikusiko. Zen jendea egongo da hor. Orduan batzuk, bai, zuek batzuk hemen, bai, oso ondo. Orduan batzuk gora, nor dauka? Ai, estenatoki bat zapaltzeko igorea bezez. Bai, ez dizua adibidez, hombre, ez dezetxea egigo, hombre. Estenatoki dagoela.